aldatzen eta eraldatzen ari den eta erronka globalei aurre egin behar dien mundu honetan, zer potentzial dute tokiko esparrutik bultzatutako ekimenak? Bueno, ba, egia da, ez, denok ezagutzen dugu, geroz eta mundu globalizatu batean bizi gerala, baino ezinbestekoa da tokikotik politika garatzea, ez, azken finean, tokikotik gure politika garatzen ditugunean, gure nortasuna garatzen dugu, eta hori ezinbestekoa dugu bizi gean mundu honetan, ez. Izan ere, bueno, guk ezin dugu, erakundetatik bakarrik ezin ditugu erronka globala hori aurregin, erakundetatik, guk behar ditugu bai herritarrak eta herritarrek hoien parte hartzea. Partan ezin bestean sartzen da azken finean ba herriak, herritarrak dituzten ezaugarri bereziak eta guzti hori kontutan hartu behar da erronkei aurre egiteko garaia. Bai, bueno, etengabe aldatzen eta eraldatzen ari den mundu batean bizi gea bai eta mundu honetan globalizazioaren ondorioz planeta osoari eragiten dioten erronken aurrean jardun behar dugu, ezta? Teknologiak gainean modu azeleratuan bizitzea garamatza eta ez oraina, baizik eta unea momentua lehen etxiz, ez? Holaxe bizitzea tokatzen ari zaigu. Denok somatzen egia erronka global horiek gure bizitzei eragiten dietela eta horregatik udalok herritarrengatik hurbilen gauden administrazioa garenez, erantzun ba propioak eta berritzaileak bilatzen eta eskaintzen hasi aigea. Erronka globalek erantzun globala behar duten arren, herritarekiko, eragile ekonomiekiko eta beste administrazio batzuekiko aliantzak ezinbestekoak dira. Hau da, lankidetzazko gobernantza beraz ezinbestekoa dugu, ez? Mundu honetan, tokatu zaigun bizitze mundu honetan. Beasaingo eta Legazpiko errealitateetatik abiatuta, zein ere mulandu beharko lirateke lehentasunez etorkizuneko erronkei aurre egiteko? Ba, gure ustez ez, nahigabeko bakardadeak adibidez azken urtetan izugarrezko garrantzia hartu du. Gizarte bezala aurre egin beharreko erronka nagusietariko bat jotzen dugu dela nahigabeko bakardadea. Zentzu horretan, ba, gure apostua, ez, ba, bakarrik sentitzen diren hoiei laguntza eskaini eta beraien ondoan egoteko ahalegina. Esaten denean bakardadak, ba, bakardadak ere azkenean erlazio zuzena dauka belaunaldiaren arteko erlazioak sustatzearekin, ez? Izan ere, horrelako kasuetan, alde bakoitzak ematen du berea, ez? Adineko pertsonek eman dezakete batetik esperientzia eta gazteak diren horiek, ba, pesotasun, berritasun eta etengabeko erlazioiek sustatza eta lortza ezinbestekoa dugu horrelako erronkei aurre egiteko, ez? Azken finean, geroz eta individualistagoak gerala esan dezakegu, baina guk sareak sortu behar ditugu eta komunitatearen aldeko apustu zuzen egin behar dugu, ez? Lehen aurreko galderan erantzun detenaren arabera, azkenean, individualismoaren aurrean, ba, komunitatea sortza ezinbestekoa da, eta bakoitzak, norbanakoak, familiak, gizarteak erantzun beharreko erronkak dira eta beti ere ba erakundeak atzetik laguntza emateko noski da. Udalerriei ere eragiten digute arazo globalek, ez? Hala nola desberdintasunek biztanleriaren sartzea eta horrek dakarren kalteberatasunak, Leire komentatu duen moduan, ez? Baino badare ere bai klimaldaketa, ekosistemaren narriadurak edo langabeziak, ez? Gai horiek ere, globalak die, udalerri ere eragiten digute. Hemen dauden arazo global hauek udalerri bakoitzaren berezitasunetik edo errealitatetik aurre egin behar diegu, Legazpin kasuan, Gipuzkoako zahar tasarik handienetakoa duen udalerritako bata. Hemen, herritarren 126ak 60 urte baino gehiago ditu. Herritarren 134,4 izugarria da, 60 urte baino gehiago. Herena 60 urte baino gehiago dugu, zati honi ere hor sartzen naiz. Eta herritarren ia 110ra, 80 urte baino gehiago ditu Legazpin, ez? Honek, erakusten du Legazpin oso ondo, bizi garela, bizi iraupena handia daukeu, ez?
baita ere herri zaharkituta dugula eta honek dakarren beharrak die gure lehentasunak, Leire komentatu duen moduan, bakardadea edo nahi gabeko, bakardade hori pues hortxe dago, ez? Eta horregatik belaunaldi arteko legazpi proiektuan martxan jarri genuen. Izan ere, gure garraiko erronke hauei eta bueno, pues gizarte zaharkitu honi aurre egiteko erantzukizun eta konpromiso kolektiboaren ideiatik heldu behar diogula pentsatzen dugula gu, pentsatzen dugulako komunitateare komunitate moduan eta auzolanaren ideiak sendotuz, lehen komentatu dut lankidetzazko gobernantza eta hori ere pues aplikatu beharrezkoa dugu herritarrekin, baino beti erantzukidetasun hori eskatuz edo sendotuz, ez? Eta bueno, pues hortxe hori da bentsak guk jarri dugun edo puntue nun jarri dugun eta lantzen nahi duguna, ez? Zer nabarmenduko zenukete Eusko Ikaskuntzako gizartela proiektuaren baitan orain arte izandako esperientziatik? Bueno, ba, lehen esaten moduen, azkenean udala da herritarrengatik gertuen dagoen administrazioa eta guretzako nolabait erraza da gure herritarrengana gerturatzea eta horrelako gobernantza kolaboratibo bat lortzea, ez? Momen, ba, gure kasuan gizartela proiektuak eskaini diguna izan da, bueno, ba, gai baten inguruan guk bakarra behartu genuen, laborategi moduko bat osatu genuen eta bertan ba bakoitzak bere aportaziotik, bere esperientzietik, bere ingurukoek aportatzen zutenetik, bueno, ba jarri dugu gure osagaia jarri ditugu, ez? Eta denon artean, bueno, ba lanketa bat egin dugu. Ni gelditzen naizena da azkenean horrelako proiektu batean sortudan giroa, elkarlanerako gogo hori eta azkenean ez, ba, bueno, ba bukaeran lau tailerren bukaeran guk gizarte lab bat egin dugu, ez? Bakar egin dugu orain arte behintzat. Eta ni gelditzen naizena izan ba laugarren tailerra bukatu ostean, bueno, ba bertako parteidek genukan edo transmititzen genuen gogoa horrelako proiektu batekin aurrera jarraitzeko, eh? Ba beste edizio bat izan zen eta bueno, ba kontutan hartuta gizarte moduan erronka handiak ditugula aurre egiteko, ba gure prestutasuna, talde kide guztien prestutasuna, bueno, gure granotxoa aportatu dezakegula eta zerbait egin dezakegula, ez? Beraz, hori izan zen erentzako garrantzitsuena eta bueno, ba lankidetzarako prestutasun hori. Bueno, ados nago eta hildo berdinetik, a ber, gure kasuan, pues aurren ditugun erronka hauei bueno, aurre egiteko aldaketa batzuk egin behar ditugu, ez? Eta aldaketa horiek denbora behar dute eta ondorioz ba transizioak, ez? Transita egin behar deu, pues gaur eguneko egoeratik, bueno, pues lortu behar ditugun egoera horietara, ez? Transizio horiei aurre egiteko xedearekin gizarteak ere aldatu egin behar du, ez? Transizio komunitatea hori sortuz, komunitate sentimendu hori sortuz, erantzukizun eta konpromiso kolektiboaren ideiatik abiatuz. Hau da guk Legazpin garatzen egiana gizarte lab metodologia edo proiektuaren bitartez, ez da? 2019 urtean hasi ginen eta bueno, pues komunitate hori sortzeko nahian hirugarrengo gizarte lab martxan jarri deu, 2021-en bigarrena jarri genduen martxan. Oain dela hilabete jarri deu gizarte lab 3 martxan eta lantzen ari garen erronka konkretu bada, ez? Gizarte zentroari buruz herritarrek duten pertsepzio soziala aldatzea, gaur egun dagoen pertsepzioa Juliatuen etxea dela eta beraz zaharrentzako gunea bakarrik dela da, ez? Eta bertan nahi deu belaunaldi arteko gune bat sortzea, Horretan aidea. Ze azpimarratuko nuke gizarte laberi buruz edo metodologia honi buruz? Ba, niretzat, talde finko bat osatu dugula gauzak edo gaiak modu berritzaile batekin egiteko gogoarekin. Eta hori, pues, importantea da, zetio herritarrekin, zetio alderdi politiko guztiak ere bertan gaude, baina talde bat sortzea, komunitate sortzeko asmoa horrekin,
eta talde finkoa izatea, pues importantea da. Baita ere, sortzen den giroa eta konplizitatea. Esan duan moduan, politikariok parte hartzen dugu, alderdi politiko bakoitzeko ordezkari bat parte hartzen egia, eta ni alkate gisa parte hartzen naiz, baino, alkate gisa ditudan kezkak beste herritar batek kezken antzekoak die. Beraz, hori ere talde finkortan ikusten da, eta hori ere oso aberesgarria da. Zati herritarrek ikusten due, haigu ere pertsona gehala. Herritarra geha, herritarretik oain politikan gaude, baino beraiek duten kezka berdinak ditugu. Eta, bueno, pues aurre egiteko ditugun erronkei, gizarte transizio horrek eskatzen dituen gaitasun pertsonalak sustatzen die ere bai. Beraz, gizartela bileretara etortzen dien pertsonak, etortzen garenok, ba, beti zerbait eramaten dugu, ez? Hor, balio erantzi bat ematen dio pertsonalki parte hartzen dugun pertsonai. Orduan, hori ere, ba, nik azpimarratzea nahiko nuke metodologia edo proiektu honetaz. Eta beste bat, emaitzetara bideratuta dagoela. Hau da, proiektu honetan ez da, hori esan deuna, ez? Ba, bueno, pues gaitasun pertsonalak indartu, edo pixkat hausnarketa bat egin etorkizunera begira, o nola egin, o nola aldatu gauza, baizik eta emaitzetara bideratuta dago, eta emaitza tangibleak, lortzea zuzenduta dagoen metodologi bada. Esan dudan moduan, gure asmoa, pues metodologia hau aplikatuz, gizarte zentroan, belaunaldi arteko gune bat sortzea da, eta hortxe gaude, eta berba, oain, udazkenen martxan jartzen deu, lehenengo esperientzia, eta, bueno, ba, kontuko deu, nola junda, baina behintzak gukila martxan gaude, eta ekintzakin, emaitzak ia, bueno, pues, hortxe ditugu, tangibleak, eta hori niretzat oso importantea da. Hainik, kodo dizek esan duena, bueno, azpimarratuko denuke hori, ez? Azken finean, komposizioa hemen ere gutxi gara bera berdina da, erretaraz gain, ba, zinegotziak eta arkatea gaude, baino, erritar kategorian esango dugu, ez? Ba, gure, bueno, ba, kezka pertsonalak adierazten ditugu, gure ordezkari, udal ordezkaritza alde batera utzi, ez? Beste bat gehiago era. Eta nik uste horrek ematen dula, eta, bueno, ba, deno gaude, baina pertsona moduan esango dugu, ez? Eta gero hori, aipatu nahi nukeena da hori da. Bueno, bertan zerbait aportatzeko nahiakin etortzen gehala, baina jasotzen deguna handiagoa da. Osa, etxera denok gure motxilan zerbait ematen dugula, eta hori dala denetako balio erantzia.